Lehenik eta behin, alboan ditudan lagunak aurkeztuko ditut. Mikel Txillida, Txillida lekuko garapen arduraduna, eta Ines Azpiazu, 650 usurbil bizi turismo proiektuaren dinamizatzailea. Gaur Usurbilgo udala eta Txillida lekuren artean osatu dugu egitasmotxoa. Aurkeztera gatoz eta horren berri ematera. Badakizue 2024an urte hurren urtea izango dela, justu urtarrian bete direlako 100 urte, Eduardo Txillida artista handia jaio zenetik, eta urte hurren horren karietara, edo urte hurren horren auria izeki gisa hartuta, Txillida lekutik ekimen handana antolatu dituzte 24ako, Txillidaren obra ulertzen dut nagusiki, Txillida bera omen du eta bere obra, bere uzta, bere legatu hori ezagutzera eman eta balorean jartzeko. Eta Usurbilen ere, beste urte hurren bat ere ari gara nabarmentzen, justu 2022an bete direlako 50 urte, gure herriko seme izan zen Jose Luis Zumeta ere artista handiak, frontoiatze kaldeko zeramikazko mural erraldoi eta koloretsu hori egin zuenetik. Denok dakigu, udalak eskatuta, orduko udalak eskatuta egin zuela Zumeta kartelan hori, 73 eta 74 urte artean, eta beti gustatzen zait ere erabaki gura txalotzea, izan ere urte haietan, igual gaur egun ohikoagoa izan daiteke, baina urte haietan, batez ere frankismoaren urte gogor haietan euskal artearen eta euskal kulturaren alde hartutako erabaki hori, eta erabaki hori hartzeak ere zekarren ausardi hori nabarmendu berdelako, eta beraz txalotzekoa da erabaki horren ondorioz gaur egun daukagulako gure herrian artelan garrantzitsu hau. Askotan esaten dut, herriko Jose Luis Zumeta gaur taldeko kide izan zen, kide gazteena izan zen, eta herri tradizioa abanguardiaren ikur bihurtuz, euskal abstrakzioaren protagonista nagusienetariko bat izan zela hamarkada haietan, eta garai hartan egindako artelan bitxi, harrigarre, konplexu eta ambizioso honetariko bat, gure herrian bertan burutu zuela, arte publikoari bide emanez, lehen esan dudan bezala guztion gozamenerako, ez? Eta hori da, zeramikazko artelan koloretsu hori. Askotan esaten dut, Usurbilek euskal sorkuntzarekin izan duen eta gaur egun duen harremana eta konpromisoa erakusten dutela gure kaleek. Euskal kultura arnasten dela gure kaleetan, eta Usurbilera datorren edonork aukera duela, gure kaleetan murgilduz eta paseatuz, edonora begiratuz, artelan bat aurkitzeko, ez? Bai lehengo, zein oraingo izen handiko sortzaileen lanak eta ondare aztarnak non nahi aurkitu daitezkelako, ez? Esaterako, horma irudien sare handi bat du Usurbilek, eta hor topatuko ditugu, Askatasuna plazan esaterako, Arrastaluren artelana, Irantzu Lekue, Udas Arrieta, Alejandro Tapia, eta bera esaten dugun bezala, eta eskultore eta eskultura sare koxkor bat ere badaukagu herrian izen handiko artistena. Jaka, bai Aranguren, Mendiburu, Zumeta edo Gorritirenak, ez? Eta horregatik esaten dugu Usurbil badela museo ireki bat gure ondare aberats hori guztion eskura eta gozagarri dagoelako. Eta artelan horien artean, esan bezala, aurten iaz eta aurten ospatzen ari gara 50. urte hurrena, eta ez genuen urte hurren hori oharkabean pasatzeri nahi, bain zuzen ere, horma irudi hori arrazoi askorengatik Usurbilgo herriaren erakusleio eta altxor nagusienetariko bat badelako,
gure herriaren irudi ikoniko eta ikusgarrienetarikoa delako, eta nahiko genukelako Euskal Herriko artelan esanguratsuenen artean ere leku propioa izatea, da ingustu helburu horrekin, eman genion forma Urtegurrenari, eta helburu horrekin osatu dugu guke ere Urtegurren naren karietara ere ekintza eta egitarau zabala. Pixka gogorarazi nahi ditut, iaz aurrera eramandako ekintzak, esaterako, esan nuke justu orain dela urtebete inguru, aurkeztu genuela eta hasi zirela muralaren kontserbazio lanak, Artiko enpresak, gai horietan adituak diren Artiko enpresak kontratatu zuen udalak kontserbazio lan horiek egiteko, eta muralak gutxienez beste 50 urtez ere denen gozamenerako disfrutatu ale izateko. Gerora ere, erakusketa bat antolatu genuen, muralaren sortze prozesua erakusten zuen bai erakusketa, eta nabarmendu nahi dut ere erakusketaren harira egin genuen argitalpena bera. Edota Oskar Alegriak, zine zuzendariak osatutako Zumeta 23 filma, Xumetik, herriko kultur komunitateak antolatutako herri jaialdia, eta orain udaberrirako ere, nolabait Urtegurrena itxiz edo, beste erakusketa bat egingo dugu, kasu honetan, Zumetak eta Usurbilek, eta Usurbilarrek izan duten lotura artistiko hori erakutsiko duen erakusketa. Eta egitarau zabal horri deituko diogu, pixkat prentsaurrekoaren hasieran esaten nuen bezala, Txilia lekurekin batera antolatu dugun egitasmoa, nolabait bi Urtegurrenak uztartuko dituen egitasmoa, eta egitasmo horren baitan antolatuko diren bisitak. Denok dakigu, esan beharrik ez dago, bide oparoa egin duela nor beretik, bai Txiliak, bai Zumetak, eta gainera, euren ibilbideetan ere inoiz topo ere egin zutela, esaterako gaur taldean. Gaur taldean 1975 amaieran sortu zen, diktadura frankista zela eta kulturari bide emateko helburuz, asmo horrekin bildu ziren artista guzti horiek, erakusketa eta manifestu bat ere kaleratu zuten, egia da, ez zuela luze iraun mugimendu hark, baina mugimendu hark eta mugimendu horren parte izan ziren artistek, obra eta artelan handiak utzi zituzten, gure artean oraindik ere irauten dutenak, eta horregatik, bagune hau probestu nahi izan dugu, eta geure buruei ere lizentzia bat eman, bi artistak berriro uztartu, eta bisita gidatu baten bidez, euren obrak ezagutzera eman, euren obrak aitortu, balioan jarri, eta batez ere egindako lan guzti hori omentzeko ez. Guretzako obrak ilezkorrak direlako, betirako gelditu diren lanak direlako, eta ondorengoi dagokigulako hain justu ere, hori bermatzea. Horretan dihar dugu, eta zentzu horretan, nik prentsaurreko hau ere, eskerrak emateko Mikeli, eskerrak emateko Txillida lekuri, egitasmo txiki honetara batzeagatik, eta zinez espero dut, izan dadila, bide oparo baten hasiera bat. Genik eta lehenengo esan nahi nuke, ikaragarria dela, orain zure hitzak entzutea eta ere ikustea zenolako, esan dezu zen nolako altxorrak dazkagu gure herrialdean, gure hirietan, eta hori egiten gaitula, ematen gaitula aukera artearen gandik gertu egotea. Artea niretzat ez da objetua. Niretzat artea da guri gizarteari nola baite aukera ematen diguna, pixka bat begirada berri batekin edo begirada ezberdin batekin gauza berdinak ikusteko aukera ematen diguna nola baite. Eta hori oso garrantzitsua da. Zeren gizarteak mugitzen dira, ez daude inoiz geldi. Eta artea ematen gaitu esan bezala, gaitasun hori berriro gauzak begiratzeko eta nolabait hezitzeko.
Eta, bueno, uste dut, hemen dakagun aukera, bai Usurbilen, eta bai Txillidalekun, gure nolabait lantzen degulako edo babesten degulako arte horrek dakan indarra edo ematen gaitun aukera, eta hain gertu egon da, nik uste dut aukera ikaragarria dela, bat egiteko, eta gure urte horrenaren programazioaren barne ere bai, Usurbil edukitzeko, eta bai Zumeta, bai Usurbildarrak, eta bai gure, bai Txillidalekuko lankideak eta jendeak bat egiteko, eta denon artean, esan bezala, gizartea pixka bat hobetzeko aukera ematea, gure arteak ireki, eta gure objektuak, gure artea banatzea, eta iruditzen zaitala aukera ikaragarria. Eta gainera, aipatu dituzu, zenbait artista eduki ditugun, zenbat artistaren lan ederrak gaina asko, kaleetan egindako lanak edo gureak diren, Aitona ere bai, ere bai lan egintzun pila bat arte publikoaren alde, eta egia esan da, orain esan duzun bezala oso goizkoa da, nolabait, deno, errestasunez edo ikusten begu arteak kaleetan, baina orain dela 50, orain dela 60 urte hau ezan, hau txoratzeko gauza bat zan, hau da, kaletan zegoen artea ziren estatuak eta baina ziren beste gauza bat, ezan arte garaikidean nolabait, edo ezan arte bat zegona arte aske bat nolabait ez zegoen, beste gauza bat, adierazten zuen arte horrek eta aldaketa ikaragarria izan zen. Eta, niko zorionak ere bai ematen dizizuet, zeren aukera ematea hemengo proiektua egitea fondoian, ikaragarrizko proiektua da, eta seguro bera oso pozik egongo zara proiektu honen partea, proiektu aurrera emateagatik. Eta esango nuke ere bai Txillidalekun dakagun aukera orain Maite Unibertso erakusketarekin da nolabait mugak ere bai Aitona betitze egiten zuen limiteari buruz, ez? Eta mugak edo limiteak zertarako daude zeharkatzeko. Orduan gure kasuan orain dakagu aukera ikusteko museoan Aitonaren bai lagun, gaur taldeko lagunak zituen, baina bai ere beste lagun batzuk zituen, eta galerian lan egin zuen urte askotan, Frantzian, San Paul zen, eta orain hemendikan 5 kilometrotara aukera edukitzea Alexander Kandel, Alberto Giacometti, Jan Art, Barbara Hepburn, halako artista ikaragarrien artelanak ikusteko Euskal Herriko 15. mendeko baserri baten barruan sekulako aukera da. Eta hori hiri honekin banatzea edo ateak irekitzea iruditzen zait oso aukera politxa dela, eta denok esan bezala ikuspuntu berriak lortuko ditugu berdinei begiratzeko. Así que nire aldetikan eta gure aldetikan noski, familia eta Txillidalekuren izenean eskerrik asko. Bisitariak duen detaile teknikoak edo esango ditut, bi egunetan antolatu ditugu bisita gidatu hauek. Lehenengoa, otsailaren 25 izango da, igandean, eta bigarrena martxoaren 23an, larunbata. 11etan hasiko gara hemen Usurbilen, Zutegi liburutegiaren sarreran, eta 1:30 arte iraungo du gutxidura bera. Orduan, gehienezko bisitariko kopurua 14 pertsona izango dira, nahi izan duguna bermatu da bisitariak ere kalitatezko bisita gidatu bat izatea, ezta kalitatikoak zen bitartean eta gida ontzutea, eta azalpenak eta ontzuteko aukera hori izatea azkenean montalde oso handiak dira ere beti arazoak eta sartzen dira. Eta, prezioa 18 urtetik gora 7 eurotako izango da, eta 18 adingabeentzako doain izango da. Eta, sarrera ordainduko dira bisita egin baino lehenago, eta beharrezkoa izango da erreserba egitea 750 usurbilbizi.eus webgunean. Erreserbarik gabe izango da bisitara gehitu. Bi bisitak euskeraz izango dira, eta hori, 11etan hasiko gara hemen Usurbilen, Zutegitik, 45-50 minututako bisita gidatu egingo dugu herrian zehar,
bertako museo irekia izeneko bisita gidatu egingo dugu, eta ondoren autobusa hartu eta Txillida lekura joango gara. Bertan, bertako gida batek, ordu beteko bisita gidatu egingo du, bertako kalun. Museo irekia da ere hau, beraz, kanpokaldean dauden artelanak azalduko ditu, eta baita ere Maez unibertsoko artelanak ere. Beraz horri izango da, eta hauek amaitu ondoren, bueltatuko gara Usurbilen autobusan. Eta hori izango da, bisita gidatu.